Kaixo, orain utxuneak betetzen jarraituko dugu. Aurrekoan egin gehenduna izan zen batuketak eta kenketak. Orain sartuko ditugu beste eragiketak ere bai. Biderketak, zatiketak, eta biderketa eta kenketa, biderketa nahastuakin ere bai. Hortarako, hasi aurretik egingo duguna izango da jarri prozedura berdina, baina simpleagoa. Hoi da askotan egiten dena matematikan. Zertarako, hortik atatzen dira trukoak. Bestela, batzutan, koste egiten zaigu. Horren, berdin egingo dugu. Jarriko dut hemen 4 eraiketa. Eta zenbaki simpleekin. Adibidez, hau. 6 gehi bi, 6 ken bi, 6 bider bi, 6 zati bi. Eta kasu hauetan izango dira. 6 gehi bi, 8. 6 ken bi, 4. 6 bider bi, 12. 6 zati bi, 3. Eta honekin, atako dugu guzti hau. Eta ikusiko zuten, errexagoa dela, hau buruan baldin badegu, edo ez badugu buruan, ondan apuntatzen baditugu. Hona izatena, olako zerbait ondoen edukitzea, jakiteko zer egin behar dugun. Deurarekin ja ez da beharko hau, baina hasira batean bai. Tada, zer du hemen biderketa bat? Biderketa hau. Zer jakin behar dugu? Biderka gai hau. Nola jakin 6? Baingo genuke, 12 zati bi. 12 zati bi, 6. Horan, hemen berdina egingo dugu. Egingo dugu, 10 zati minus bi. Eta horan, jaingo dugu zen baden. Egiten da, balio absolutua, 10 zati bi, 5. Ikura desberdinak minus. Horan, hemen jarriko dugu, minus 5. Parentesia behar du? Ez. Jarri daiteke, bai. Ne baduzute jartzen da. Bigarrena, zatiketa bat da. Eta behar dugu, zatikizuna. Orduan, hau jakin bat dugu. Kasu honetan, nola jakin 6. Begin bako nuke, 3 bider bi. 3 bider bi, 6. Ba hemen berdina egingo dugu. Bi hau bidertu. Minus 3, bider minus 5. Orduan, zenbat egiten, nola kalkulatzen da? Balio absolutua bidertu. 3 bider 5, 15. Eta ikurrak nola berdina diren, emaitza plus da. Horan, 15. Jarreteke plus, edo ez. Guk ez dugu jarriko. Urrengoa. Kenketa bat da. Kenketa honetan, hau jakin behar dugu. Bi hori. Zer egin behar da bi hori jakiteko? Behin behar da, kenkizuna, ken emaitza. Ez da? 6, ken 4. Ba, hemen ere berdin ingo dugu. Hau, ken hau. Ingo dugu. Minus 3, ken, hau. 4. Ikurrak, edo zeino berdina dira. Orduan, batuket egin behar da. 3 geran 7. Eta ikurra mantenduz. Minus 7. Horrean jarko dugu minus 7. Parentesiarekin, ze ez dago lehenengoa. Lehenengoa emado, behar da, bestela ez. Horren, hemen, minus 7. Behar du parentesia. Urrengoa, batuketa, hemengoa. Horren, batuke bat jakin bat dugu, nola kalkulatu zeiak, bin bat da, 8, ken bi, kenketa bat. Horrengo dugu, 5, ken, hau, minus 8. Kusitut ez? 5, ken, zenbat kei, minus 8. Guazen egitea, hau zer da? Plus, ez da? Minus denean, plus. Beraz, hau berez horrela da. Bueno, 5 gehi 8, 13. Ez da barazorik. Horran, 13 positibo. Jarretu ezagun. Hemen dugu, zatiketa bat, 12 zati zerbait, minus 2. Horran, lehenengo jakin behar dugu, parentesionen balioa zen baden. Guazik ustea parentesia zen baden. Nola jakin zatiketa bada? Hau nola kalkulatu? Bi hau da, inbar da? 6 zatiru bi. Ez da? Jarko tobeto. 6 zatiru bi. Behin marko dugu. 12 zati minus bi. Horran, egiten bat dugu 12 zati minus bi, atako zaigu parentesi guztiaren balioa. Orduan, zenbat atatzen da? Ba, 12 zati bi 6, eta desberdinak direnez, minus 6. Horran, parentesiak zenbat balio behar du? Balio behar du, minus 6. Horran, jarri dezagun, parentesia, hau da, zenbat balio behar du parentesiak? Minus 6. Ulertu da? Horran, parentesiak balio behar du minus 6, guazen honea berriro. Kenketa batera aurrekoa, kenkizuna. Zer egin behar dira? 4 gehi bi, biak batu, bagoazen biak batutzea. Minus 6 eta 5. Zen bada? Minus 1. Ez da? Orduan, hemen jarri dugu minus 1. Minus 1
ke bost, hori da, minus 6. Amabi zati minus 6, atatzen da, minus 2. Urrengoa, berdin, beharko dugu, parentesi hau kalkulatzea, gerraztea dela, nire ditzen dut, parentesi kamuflatu bat, ze ez da azaltzen. Ez delako behar, orduan hemen dago parentesi bat. Zergatik, kenketa azkena egiten da, lehen behar da hau, orain hemen da parentesia. Orain, lehen egin barko dugu, honek zenbat balio duen. Zer egin behar dugu? Badugu kenketa bat. Hamar, kenzerbait, hau. Orduan, kenketa, kentzaila behar dugu. Orduan, tortzik egonea, honek balio behar du, 2 bezala. Orduan, egingo dugu, 6, ken lau atatzen da, 2. Orduan egingo dugu, hamar. Hori da, hamar. Ken 22, eta hori atako zegu, honen balioa. Hamar, ken 22, bueno, argi dago ez, kenketa bat egin behar da, eta diferentzia da 12, eta negatibo gehiago da horren da, minus 12. Orduan, honek balio behar du, minus 12. Orduan, jarri ezagun hau, honek balio behar du, minus 12, guzti honek. Orduan, minus 12, biderketa bat da. Orduan, behar dugu biderka gehiago. 6. Non jakin 6, egin behar dugu, 12 zati 2, hemen ere bai. Hau, zati hau egingo dugu, bagoazen egitea. Minus 12, zati, lau. Zer bat atatzen da? Minus 3. Orduan, hemen, jarri behar dugu, minus 3. Azkena, hemen dugu, zenbat, utxune bat, ken 12, gehi 8, 10. Orduan, egin dezakegu batuketa hau, hau egin dezakegu, bai. Orduan, hau jarriko dut, guazen pixka simpleagoa jartzea. Orduan, zema da, ken 12, gehi 8, ikusten zuten bezala, honean iritsi naiz, ez dut egin hau, Hau ez dut egin. Ez da hori egin behar, bakoitzak du, aurreko bere ikurrakin. Ez egu aztu behar, Orduan, zema da, bien artean, ikurra desberdinarian, kenketa bat egin behar dugu. 12 ken 8, lau atatzen zaigu. Eta zein du balio gehiago, balio absoluto gehiago honek, ez da, minusak. Orduan da, hau da, minus lau. Orduan dugu, utxunea, ken lau, berdin, 10. Orduan, kenketa baten, kenkizuna, 6 atatzeko zer bat da, bi hauek, batu, lau, gehi bi, bagoazen egitea. 10, gehi, lau. 14, Kustu ez da besti, beti aukeratzen dugu, bere zenbaki aukeratzen dugu, ez bere aurreko ikur hori, da kenketarena, Orduan, 14, orduan bazti ikusta ondo egin dugu. 14 ke lau, 10, oso ondo, orduan hemen 14. Eta hau izango ezake, bigarren zatia. Uste dut honekin, problemak etortzen direnean, ze batzuetan utxuneak betetzeakin lortzen ditugu, ondo hartako zaizkigula. Beste bat arte, agur.